Adibidez, Apablaza, Euskal Herriko antzoki eta aretoak ere daude onak eta beste batzuk hobeak. Bai, hori da. Eta kaskarrak ere bada. Ondo behar ezagun garbi. Horrela, bakarren bat gogor xamarra bestela egin zaizuna inoiz, zango zenuke? Izan ditut, egia esan garaiak ere aldatzen nahi dira, nik goratzen dut garai bateko adibidez Bergarako nobedadesa. Eta zan azkeneko nobedadea, osea... Ezin da, deskribatu ere ezin da egin. Ze aretoa berez, tristia zan, baino kamerinoa zian, ja. Hoxe galde guen! Kamerino, bai, olako kamerinoak hainoak ere zautu ditu, esan zeitu, olako toki tristiak, desiatzen zaudena ezena tokira. Bai, kamerinotik alde egitean kamerinotik alde egitekotan. Begira, urregon ere galdera zan, eta nun daude kamerinoik onenak, eo txarrenak. Onenak. Begira, nik beti estimatu izan dut Arriagako xeslon hori. Egia esan, zure funtzioa zaurretik edo goiz ezaitu batzea, edo doblete bat edo garaiziri, xeslon bat eukitzea, dena den. Zu atea baino, ala gainea bakizu terziopelo gorri horrekin, eta horre etzanda egotea, alakorik ez dago. Egia da, Donostiko kursala ere, txukuna dago, Vitorio Eugenia txukundu zuten, berritu ere, baina xeslon hau etzatearena, etzan alizatearena. Baina, onzara atera baino lehen, kapazara etzan lasai bai? Ona da gainea, bai, arnaz pixkat hartu, eta tita. A ber, Joseba ja ez da urduri jartzen. Arrizea. Bai. Beharko ere, bai. Bai, berda urduri. Behar da, pixkat behar da, bestela. Baina deskantzua ona da. Ez dizut esan Arriagan nola, enaizelako egon, Arriagako kamerinotan oaindik enaizeon, nahi dunak, deitu, aniteko antzeslama. Ontxe batzu jateko. Mire, zuzara egon eta ni egonaz. Beitu Joseba, atutxa, bale ja. Nire naiz Arriagako kamerinotan. Bueno, banien naiz, eta inoane bai. Eta zerbait berezirik eskatzen duzuzuk, Joseba? Kamerinotarako begira, nahi ditu toallak? Txeslona? Bueno, txeslona ez dugu, eskatu egiten dagoenean, bonbon. Ez, pixkat eskatzen dugu, gehien eskatuta, gero izaten dira tokiak, noiz benka ere, detaietxoa bautenak, gutxi izaten dira, baino, fruta pixka jartzei zutenak. Ekarri uta eta fruta da. Bestaldean nabaritzen da, bestaldeko itxura politia da, eta juten zeanen lanea, leku askotan bai, fruta eta te pixkat, eo kafien nahi baizu, eta holakoak eskaintzen dituzte. Hemen salbuespenak izaten dira. Etxe bazuk, eskatzen duz horrela, niri jarri toallak. Nik ez. Berriak. Toallak, ni justo Joseba ze etxen duten antzezan, igual Joseba bai birda toallak esase, bizar zurixaz eta gertzen da gero pintxak. Garbitu berraukat. Bai, eta gero dutxan birde. Bai, orduan, ni toallak eta ez. Ni jateku bara hobeto eta besteran baure. Eta ez den, ondukun taberna galbete. Etxetik ekartzeitzu zu. Bai, a ber, bale. Nik badakizu zer bakiten ze eskatzeun onintzak. Onintzak? Coca-Cola. Hori orain, zezin dut alkoholik edan, bezala garagardotxo bat. Hasi baino lehen. Edo, kafea... Bersotara atera aurretik? Garagardoa? Kafea, Baileys edo koinak pizkatekin. Hori agotzantzako. Goxatzeko? Bueno, edo ez dakit. Edo maniak, bakoitzak bere maniak ditu. Eta Nikolako maniak. Guain dago Coca-Colakin. Coca-Cola zero. Zero. Ze denak alkoholik ezin dut, azukrerik ezin dut, eta ume honek tristezi pizka. Ja, txikitatik ez, emat eskatzen.